urrizen itxezan, zezine. Txala, da zezine. Da, gabon hostien, batzuk garritu gu baiak. Geuko general gabon hostien txarze. Ez zinatu, bili erxete zen dune, okeie. Bai, txala na, zer eta gero gabonetatik gora edo gabonetan azitxe txarze. Bai, zaizkizik eskaitxe ziketu, solo munde bai, da gorde eta gero ba, edo mendire duitzen edo, baina sartzeneko hile zen nuen ikurde ze, da zaizkizik eta solo munde.